Traje a Hansi eta kopata, azaku garreran jardun. Txuri-txuriak ziren atorrak, gero bukatzean ilun. Argazki denak dira josketa, eta argitu dezagun. Orduan ondo pasatzen zuten, ta ondo pasatzen duegun. Orduan ondo pasatzen zuten, ta ondo pasatzen duegun. Saku barruan korbatarekin, hasi herriko errege, ta ala ere naiz ta bueloa, aritu izan dira trebe. Baina fijatu ezkina hortan, egin zaidazu mesede. Gaur egunean eleganteak dira dantzariak ere. Gaur egunean eleganteak dira dantzariak.